Bermeoko Udalak 2022-2026 aldirako adikzioen prebentziorako tokiko plana sortu du herritarrekin eta herriko eragile askorekin elkarlanean. Informazioa iturri ezberdinetatik jaso, ordenatu eta aztertu da. Adizinuen gaineko argazki eguneratu eta zehatza ematen deusku. Gure etorkizuneko politiketarako erremintze funtsezkoa izango da eta politika horrek markatuko dauen bide horri izango dugu hurrengo urtietarako. Berez ere gine, ez da hemen bukatuko hau, hasiera bat baino ez da izan, plana egitie, eta orain ja ekintzetara pasatuko gara hemendik aurrera. Dokumentu honetan pertsona askoren ekarpenak egon dira, eta horrek izugarrizko balio erantzia ematen deutzo. Ikasliek, eragileek, herritarrak esan duten moduen, informazio asko eskaini deuskue eta lortu dugun zehaztasun maila izugarrize izan da. Bermeoko Udal Gobernuaren helburu estrategikoetako bat da herritarren bizikalidadie hobetzie. Eta lan lerro honen barruen sartzen da adizio eta mendekotasun prebentzioan aurrera pausuek emotie. Zelanez, administrazio modure kezkatzen gaitzuen gai bat da eta planaren emaitzak erakusten dauenez, Bermeo Euskal Herriko beste herrien antzera dago eta mezu hau garbi utzi nahiko neuke. Baina honek ez du esan nahi ez dugunik ezer ere egiteko, gauza asko dakuz landuteko eta plan honetan urten dauenaren arabera ekintza asko egin daitekez eta aurrera pausuek emoteko ahalmen handize emoten deusku plan honek. Ez gara autokonplazientiek izatera jeuzi bier, badugu lana aurretik esan duten moduen. Esan bezala, plan hau gure bide horrize izango da, eta dagoeneko pausu zehatzak emoten hasi gara. Besteak beste, adizinuen prebentzioan lan egiteko edo lan egingo dauen teknikari bat kontratatuko da. Jadanik kontratatute daukagu. Eta ikasturte honetatik aurrera prebentzio tailerrak lehen hezkuntzan emoten hasiko gara. Orain arte DBH-en emoten genduzen edo hasten ginen DBH-tik aurrera, eta orain planan ikusi dugunaren arabera, urtengo ikasturtien hasiko gara lehen hezkuntzako 6. mailetik horrek tailerrak sartzen. Adikzioen fenomenoa hainbat komunitatek aspalditik pairatu izan duten arazo konplexua da, gizartearen eraldaketekin batera aldatzen doana eta hainbat forma eta adierazpen har ditzakeena. Gaur egun mendekotasunen kontzeptualizazioa ez da substantzien kontsumoan soilik oinarritzen, baizik eta joko edota teknologiek sor ditzaketen jarrera desegokiei ere erreparatzen die. Hala, mendekotasunen prebentzio lana eredu malgu eta dinamikoetan oinarritu behar da. Une eta toki bakoitzeko errealitatearen heterogeneotasunera egokituaz. Bermeon dagoen substantzien kontsumo eta teknologia digitalen erabilerari buruzko errealitatea zein den jakin ahal izateko bi iturri nagusitan oinarritu da udala. Batetik, Eusko Jaurlaritzak 2017 urtean egindako kontsumo eta jarrera aktiboen inguruko ikerketak izandako emaitzetan eta bestetik tokiko informazioa biltzeko Bermeoko 2. hezkuntzako batxilergoko eta lanbide heziketako 796 ikaslek erantzundako galdetegi zabal batean. Bermeoko DBH, batxilergo eta lanbide heziketako ia 800 ikasliek galdetegizetan emondako erantzunek. Bestetik, Bermeoko biztanleize helduen percepzioe. Honetan danatara ize 310 herritarrek parte hartu daude, online bidezko galdetegi bat, galdetegi anonimuek erantzun daude 259 herritarrek, eta 4 eztabaida talde esan diez, eta horretan 250 pertsonak kasu horretan gehienak esan diez, esparru diferentietan zer esan euki daudenak,
bai hezkuntzan, bai osasunen, edo maila politiko baten be bai. Hortaz, plana osatzeko herriko bizitza komunitarioan parte hartzen duten biztanle eta gizarteko kolektibo guztiek egindako ekarpenak kontuan izan dira. Azkenik, udaleko prebentzio maila osatu da. Tresna hau ezinbestekoa izan da prebentzioaren arloko esku hartzeak eraginkortasunez kudeatzeko. Udaleko hainbat eremutako teknikariek osatu dute maila.